Beste urte batez, hemen da Gipuzkoako Foru Aldundiaren olatuak laguntza. Kulturaren ikuspegitik, lurraldean garapen jasangarriko helburuak sustatzen dituzten proiektuetarako. Olatuakek gastuen 160 arte laguntzen du, 6.000 euro gehienez. 30 egun naturaleko epea duzu laguntza eskatzeko. Lehenik eta behin, oso garrantzitsua da oinarri orokorrak eta oinarri espezifikoak irakurtzea. Laguntza hau eskatu ahal izango dute, irabazi asmori gabeko Gipuzkoako erakunde eta mikroenpresek. Proiektuek baldintza hauek bete behar dituzte. Gutxienez, garapen jasangarriko helburuetako bat sustatzea, unean uneko proiektuak izatea. Gipuzkoan garatzea, deialdiaren urtean garatzea, eta ekonomikoki bideragarriak izatea. Olatuakek proiektua, garatzeko beharrezkoak diren funtzionamendu gastuekin laguntzen dizu. Ez da lagunduko, ondasun inventariagarrien erosketa. Beste gastu batzuen artean. Baldintza guztiak betetzen badituzu, zure proiektua egituratu, idatzi eta aurrekontu orekatua presta dezakezu. Balorazioa bi fasetan egiten da, eta honako alderdi hauek hartuko dira kontuan besteak beste. Garapen jasangarriko helburuen sustapena, kultura eragileekiko lankidetza, hizkuntza ofizialen erabilera, eta genero berdintasuna. Laguntza eskatzeko, sartu egoitza.gipuzkoa.eus orrialdean. Ondoren, bilatu laguntzak, bekak eta diru laguntzak atala. Aukeratu olatuak eta klikatu sartzeko. Gogoratu, ziurtagiri digitalen bat beharko duzula. Igo eskatutako dokumentazioa. Proiektuari eta aurrekontuari buruzko txostena. Aplikazioan emandako ereduari jarraituz. Bidali eta sinatu. Eta eskaera erregistratuta geratuko da. Zalantzarik baduzu, Kabulegoan lagunduko dizugu.